Kaixo, ni Amaia Branzara naiz, orain 15 urte, Euskaldunon egunkariak praktikak egiteko aukera eman zidan publizitate maketazio sailean. Orduz geroztik, Tolosaldeko ditzan hasi nuen nere bidea, eta ondoren berria taldeko diseinu eta zierre lanetan. Eitu ondoren, gaur egun, bidera zerbitzuetan, berria taldeko zerbitzu enpresan aritzen naiz. Nere lana berria taldeko zerbitzuak Euskal Herri osoan aurkeztea izango litzake. Bertan, komertzial lanak egiten ditut eta lan horien koordinazioara eramango nuke. Esan, eguneroko egunkaria egiteko erabiltzen ditugun zerbitzu guzti horiek dira ondoren beste enpresa eta erakundein eskaintzen dizkiegunak. Horrela, berria eusteko diru iturri berriak lortzen ditugu. Ederra da berriaren izenean txoko askotako atea jo eta jasotzen den harrera ikustea. Egia da, proiektu honen atzean ere zu bezala helburu berdinekin lanean ari den jende bat ikustea. Eta horrek kriston balioa dauke. Proiektu honek esan ebain ere bizitza, bai profesionalean eta bai pertsonalean ere, aberastasuna handia ekarri didala. Esan ere bai luxu bat izan dela olako lantalde profesionalarekin lan itea eta batez ere lantalde humanoarekin. Eta nola ez, euskararentzat lan egitea eta euskaraz lan egitea ere balio handiko gauza da. Azkenik eta bukatzeko esan, proiektu honek merezi duelako. Proiektu honen atzetikan dauden jarratzaile guzti horiek bai somatzen dira, eta horren bar dute indarra ematen dutelako, bai komunitate, berria lagun, irakurle eta guztiak. Besterik gabe berriak merezi duelako.